Txigida familie hor dabil, baserrita terrenokin ez daki zer egin. Bertan etxeak egitea ez da posible, beraz zaitan bornikeak usteko diru mordoa eskatu dute. Diputazion egin dituzte 1000 bilera, baina hauek ez doaz alperrik diruek gastatzera. Konstruktora negoziorik ez zuten ikusten, baina bombilla seiun piztu zaie politiko hauei bapaten. Rauskailua txigidalekun, bitxoli tiro batez hilditzagun, familia txigidarren entzun, hiru hartzazue eta korrikajun. Rauskailua txigidalekun, bitxoli tiro batez hilditzagun, familia txigidarren entzun, hiru hartzazue eta korrikajun. Arnanita lasartekok isilduko dira, bertsolari ezagun bat ondo untatuta. Alde dagola esango duta, hauek jotena doa mezata. Gipuzkoarrontzat onena da, Ta ospatzeko triki batuka da. Rauskailua txigidalekun, bitxori tiro batez hilditzagun, familia txigidarren entzun, hiru hartzazue eta korrikajun. Rauskailua txigidalekun, bitxori tiro batez hilditzagun, familia txigidarren entzun, hiru hartzazue eta korrikajun. Rauskailua txigidalekun, rauskailua txigidalekun, rauskailua txigidalekun, hiru hartzagun, pim pam pum. Rauskailua txigidalekun, rauskailua txigidalekun.